Ibarren denok dakigunez, azken hilabetean izan diren trastero, garaje eta lokaletan lapurketak direla eta gauza ugari lortu ditugu errekuperatzea, ez? Orduan, gauza hauek askok balio dezente daukate, eta orduan erabaki gendun aukera ematea nolabait herritarrei hurbildu eta bakoitzak berea ustez dena jasotzeko eta berreskuratzeko. Aukera izan genuen aurreko astean bildu ginelako udaletxean segurtasun foroan, eta nik planteatu nun aber ze aukera zegoen hau egiteko eta ze arazo geneukan, ez? Eta alkateak eman zigun baimena, gobernua zegoenan eta aukera eman ziguten, lokala izateko, udaleko brigada erabiltzeko tresnak ekartzeko eta guzti hori. Eta, hemen daukazuena da. Klasifikatu egin ditugu eta dauzkagu erramintzak eta obretako kontuak, daude patineteak, elektrikoak, txirrinduak, pilo bat, eta gero telebista batzuk eta trasteroetan gordeta egon dien etxeko tresna batzuk eta guzti hori. Azken finean, guk ezin dugu luzaroan izan gure egoitzatan, epe batzu daude gauzak berreskuratzeko edo bestela deusestatetzeko, ez? Eta deusestatu baino lehen aukera hori eman nahi genien, ja biktima izan direnak, aukera izateko ezagutu eta errekuperatzeko. Zerbait oztu baldin badiete, eta hemen egon badaiteke, pasatzeko hemendikan. Salaketa jarri ez baldin badute, ekarri beharko dute edo gaur ez edo bihar ez, baina bai aurkeztu beharko dituztela edo fakturak edo argazkiren bat non ikusten zaie beraiekin edo zerbait baieztatzeko berea dela, bale? Eta hala baldin bada eta hala baieztatzen baldin bada, bakoitzak berea dena eramango du.